da oso erraz olako behira ematea, baina, bueno, bai gogoan duzu, ez dakit, momentu hortan zeneuzkan gogoak eta ez intentzioak, baizik eta, bueno, ez dakit, batez ere musikan zeneuzkan gogoak eta bai gogatzen nahi zela, bai, kriston ilusioakin egiten zenuena. Nik ja neraman ja urte batzuk musika jotzen, baina igual Lizago sortzeakoan bai igual izan zela momentu politena zen hor lortu genuen igual gustokoa genuen musika bat edo egin genuenarekin gustora geratzen gian, eta orduan hori oso importantea zen. Eta hortik aurrera, horrexegatik hori da azkenean aitzaki edo motibo handiena aurrera jartzeko. Lehengo gunean beste elkarrizketa batean nik esan nion kazetariari egiten duguna da popa. Eta, jode, igual ematen du esageratu da, baina nik horrela ikusten dut. Popa pixkat zekina. Baina, hala da, eta, bueno, gero formak bai direla nahiko ekstremak edo bai ahotsak direla oso ekstremak eta bai gure soinua dela oso ekstremoa ere, eta hori, ahotsen adibidez, sentimendu hori bai islatzen dela. Azken finean ez daki zergatik hartzen dugun bidea, baina transmititzeko era hoixe da. Horiek dire gure tresnak ez dakit nahi gabe, baina denok diogu, nik diot besteak esandakoa importantzarik ez daukala bizitza arruntan, baina bai importantzia duela. Ez dakitzen baterako, baina bai baduela. Gure musikan, bai gutxienez, onerako izan jaso ditugun gauzak, bai, jode, gustokoa duzu. Nahiago duzu, ez dakit, onerako esaten baditzute zerbait ona zure lanari buruz, jode, nahiago duzu hori ezke baina, hori ez da azaldu behar. Importantzia dauka, baina, bueno, daukana ere. Nahiko relatiboa gaur, nire antzuen arabera, ikusten duena. Bai, beti animatzen du zerbait positiboa entzutea. Bizitzan bezala, niretzako oso importantea sentipenak transmititzea da bizitza egotea. Bai alde batekoa, beste aldekoa, bai positiboa, bai negatiboak edo, bueno. Eta hori lortzea da norbaitekin hitz egiterakoan, zeozer transmititzen saiatzerakoan, hori lortzen baduzu, hori da, ez dakit, nik oso importantzia handi ematen diot horri. Eta hori lortzean entzako da, ez dakit, komunikazioan eta hori da logro bat. Eta hori lortzea musikaren bidez, politagoa da, igual ez. Musika hori egiterakoan, batez ere zu gustora gelditzeko egiten duzu, badakizu norbaiteri eta beste bat jendeari, ez dakitzen bat jendeari itxiko zaiola. Baina importantena da hori, zu gustora sentitzea eta pixkat koherente izatea edo. Guretzako eta gutariko beste, askorentzako izan da, berek puskatu zuten pixkat musika egiteko era, ez forma bakarrik, izan zen ere jarrera, bageneukan beste eredu batzuk, beste eredu onak, beraiek jasotakoak. Baina guretzako nola hain gertu izan dugunez, Lizagoentzako izan da oso referentzia igual importantena agian. Eta ez dakit, musikalki, pertsonalki, gu beraiekin egon gara denbora pila bat, Lizago sortu baino lehen.
Gero justo gure lehenengo maketa atera genuenean, bereik azkeneko diska atera zuten, gutxira gora hortikan, gero gure lehenengo diska atera genuen, egin genituen kontzertu batzuk elkar, eta bion artean, batez ere bereik lagundu ziguten pila bat, eta oso ez dakit nola azaldu, baina oso importantea izan da. Pertsonalki oso importantea, eta musikalki ere. Beti da badago implikazio bat zure lanean. Batzuetan, eta ez dakit zein den igual hobea, batzuetan oso gustokoa duzun proiektu batean murgilduta zaude, eta asko disfrutatzen duzu musikalki, baina igual ez dakit. Beste proiektu batean igual hainbat ez zaizu gustatzen, baina igual teknikoki edo pertsonalki beste ez dakit, beste lotura aurkitzen duzu edo eta beti badago zer zen, azken finean lana nahiko zabala da eta beti aurkitzen da zer berezia eta beti badago konektatzeko hori, hildo bat. Orduan, beti badago implikazio bat. Ni saiatzen naiz beti batzuetan gehiegi egiten duana, egiten badut, barruan sartzen naiz, bestela erreten ez naiz sartuko. Orduan beti badago, hor lotura bat edo ezakit, konexio puntu bat, eta ezberdinak, baina behar genuen bidea agian gu betianik, jada lehenengo maketa teatzeakoan gure kabuz egin genuen, eta bagenekien hori izango zela gure bidea, egun batean iritsiko zala. Lehenengo diska esango zenkirekin egin genuen, eta beraiek asko irakatsi digute gauzak egiteko moduan, beti asko gustatu zaigu nola egiten duten lana eta asko uste dut ikasi dugula eta bagenekien egun batean iritsiko zala urrats hau. Iritsi zen momentua metakek itzi zuela eta orduan izan zen nahiko naturala. Gure hurrengo diska gure kabuz egin behar genuela eta nahiko naturala izan da. Gure egoeran baziren ere beste talde batzuk, erekin ere nahiko harreman estu bat daukagu eta beraiekin beti komentatzen genuen jugada hori. Eta narirekin ere, pixkat familia, eta bagenekilea gure hurrengo urratsa gure kabuz egin nahi genuela. Gero ondoren iritsi dena, agian igual atzekaldean duzun amets bat edo ez dakit pixkat zabaltzea eta lagun artean zeozer konpartitzea polita da ez da. Azken finean bide huts ez da diskografika bat edo behintzat ohiko diskografiko bat. Hasteko ez gara profesionalak, aldugunean egiten dugun behar dena eta gero daude urrats batzuk diskografika bezalakoa direla, baina azkenean da guk erabiltzen dugun tresna bat gure autoprodukzioak aurrera ateratzeko. Batzuetan, esaten dut ezetz, baina batzuetan uste dut nahiko eszeptikoa naizela. Ez ditut ikusten, atzo ikusi nuen mutil bat gitarra batekin eskuan, badaude. Gero eta gutxiago ikusten diren, ikuste dut. Baina ez dakit, gaur egun lehetrako gauzak erresago daude eta zailago. Gauza batzuetan, sormenari daukenez, bai musika egiterakoan, beste gauza egiterakoan ere. Orduan, erreztasun horiek hartu eta aprobetxatu eta zailtasun horiek, eta zailtasunak dira batez ere medioak eta gaur egun daramagu teknologiakin eta medioekin ematen digute jarraitu behar den bide bat eta agian ezagutu behar dela, baina hortik atera behar da. Arauak ezagutu, gero puskatzeko, ez da transgresora izateko baizik eta ez dakit. Bakoitza bere pertsonalitatea jorratu behar du eta musikan ere. Eta pixkanaka, presa gabe, baina
pixkanaka.